Hemen giroak berotzen hasi da, jendea dantzatzen hasi da, eta oraindik ez dakigu Maritereren edari magikoa probatu duten ala ez, baina hemengo dantzariek bai probatu egin dute, odei bezala, baina ezin da edari hau egunero edan, ez da? Ez, hori dantzari dantza egin dugunok eta berrizko dantzarizek izen garenok edo momentuen diesenak, hori bakarrik edan aldabe. Egun bereziak daude edari hau edateko, ez da? Bai, da San Pedro egunien, da San Isabel egunien, bai goizeko saioen, bai arratsaldeko saioen. Osea, bihar tokatzen da edari hau... Biler bai. Biler bai. Eta zer da arama, Maritere? Hori ez dakigu. Hori sekretuera, ez nahi esaten kontxin zera errezepie. Esan diate berri zen, oberen gordetzen den sekretua dela, non gordetzen da sekretu hori? Hori udaletxien, kaja baten, eta jazta, hilkera zenien eginko dabe gure dabe naurek. Odei, zuk kontatu egin alduzu. Nolakoa da edari hori? Ba oso gozue, nik ez daki zer dan, porque sekretu da, ez daki, baina oso gozue dau, eta dantzan inostien, sartzen da fenomeno, gero, aurrezko eta etxesko itxeko, sartzen da fenomeno injerrak hartzeko, bai. Esan digute hori, espata dantza egiteko ondo, hori, hanka altzatzeko. Bai, hanka altzatzeko edo dana dalako, baina bai, oso ondo dator. Ez diguzu kontatuko hemen zuzenean gaudela? Ez nahi kontetan, lastima bada, ja, total, ez urte hartu bituanik, beste 10 bat, 20 bat, baina orduan astirideko zuen. Ze urtetik egiten duzu, Maritere? Ba, nik 12 urtaz, hazitzen nire itxe bintzet, orduan txetik, urte asko. Izugarrizko arrakasta ikusten duan, ez da? Bai, guztu egin da. Probatu halko dugu, bihar. Bizarretzen mazagin, bai, probatuko zuen. Baina ikusten duzue, berrizeko sekreturik oberen gordeta hemengo udaletxean. Así que ez digu eman, errezetan, Nerea? Bueno, ez preokupatu, Xabi, Xabi badakizu berrizen dagoela, eta berrizen bada Kimu izeneko loradenda bat, orain nagusia jubilatu da, eta testigua bere alabari pasadio, eta histori hori kontatuko digu, Xabi, berrizetik, zer moduz? Ailoreak, hemen berrizen aurkitu dugu, urteurren oso berezi bat ospatzen ari den pertsona, hemen gaude, Iraiarekin duela 3 urte eskondu zala, eta konta iguzu, nola izan zen eskontza hori? Bueno, eskontza oso pertsonala izan zen, eta loriek niretako oso esanguratzu direnez, hanek lortu bane bikotian nortasun hori islatzi lorien loren bilardez. Orduen nitako da, onena. Eskontzen bagara, haneren loradendara joan bargara, ezta? Dudari barik, barriro eskonduko banintz, beragana jugo nitzen. Haneren loradendan egon gara, eta ikusi dugu nola prestatzen dituen lora sorta horiek, ikusi bidontan. Benoan, ez gabiltza egiten hemen, konta eguzu? Kimu loradendan gauz eta erramo bat gabiz egiten oparitzeko erramo bat. Bale, hasiko gara prestatzen, gure enkargua da, programaren enkargua. Kimu loradenda, amak loratutako denda, eta zuk hartutako lanbideak. Amaz izan bertan, Kimu loradenda berak sortu eban, eta ni oindala 2 urte hasi nintzen bertan, eta hemen hau, lanean. Goratzen duzu txikitan nola laguntzen zenuen ama? Bai, hemen laguntzen eta batzutan lagundu nahi, baina ezin txikian nintzelako, eta gero, hasten joan nintzen einean lagundu behar, eta nahi ez, eta gero ja lagundu behar zan bai, edo bai. Eta azkenean lanbide bihurtu da. Badakizu, familiakin beti daue apurtxo bat nosbeinka, apurtxo bat rifirrafea, baina ondo konpontzen gara. Imaginatzen dut, urte hauetan pilo bat enkargu, pilo bat lore sorta egin dituzuela. Zein izan da, egin duzuen lore sortarik bereziena? Bueno, bereziena, danak dira bereziak, baina igual lagunen bateri eiteko enkarguren bat, nahi dozu asmatzea berezia eitea, eskontzetako erramuak, die bereziak bai. Horre dira, dantzariak eskatzen dabiesan lorak, dantza egiterak orduan, hemen ipintzen dabielak, dekogu Liliuna, dekoguz Margaritak, la rosa txiki hauek diezela la rosa ramifikatuak, koloretsua, alaia, eta oso pertsonalizatu. Gure programa bezala, udapasa bezala. Hori da. Hane, gure lore sorta prest, ez goaz eskontzera, baina pertsona oso berezi batentzako da, eta astean zehar ikusiko dugu norentzako da gure erramua. Hori da, eta udako usainarekin. Hau zuentzako.